Urriaren 8an azken batean aldarrikapena eta festa uztartu nahi dituen egun bat izango da, mezu argi bat azaltzeko, ez? Batetik, momentu honetan euskal presoak etxetik gertuago dauzkagula eta hor aipatu behar duguna da azkeneko bi urteotan ze urratsak eman diren, ba presoen 180 baino gehiago momentu honetan Euskal Herriko espetxetan dagoela, hori urrats garrantzitsua da, hori balioan jarri behar da eta urriaren 8an ba hori egin nahi dugu, ez? Balioan jarri urtetako lanaren ondorioz momentu honetan etapa bat ixten ari garela. Sufrimendu pila bat sortu duen etapa bat izten ari garela, eta hori urrunkataren amaiera da, ez? Baina aldi berean baita ere, zabaldu nahi dugun mezua da, ba orain dikan bide luze bat geratzen zaigula presoen etxeratze prozesu hori azken bururaino eramateko, eta horretarako gizarte osoaren bultzada eta aktibazioa behar dugula, ez? Nafarroko presoen egoera ba, bi urte hauetan dexente aldatu da. Oraintxe bertan 26 preso daude eta haietatik 18 Euskal Herriko espetxetan. Aipagarria da esatea 9 daudela Iruñako espetxean, baina oraindik ere 3 daude Euskal Herritik kanpo eta beste 3 Frantziar estatuan. Duela hilabete gutxi Iruñeko espetxean zuzendari aldaketa egon zen, eta oraindik ez dakigu oso ondo nola jokatuko duen zuzendari berri honek, baina espero dugu aldaketa hau hobera izatea eta presoen baldintzak hobeak izatea. Presoak etxerak hartzeko eman beharreko urrats garrantzitsuak nagusiak bi dira. Lehenengoa urrunketarekin amaitzea. Oraindik ere 31 preso Euskal Herritik kanpoko espetxetan daudelako eta 15 preso Espainiar Frantziako estatuan daudelako. Eta bigarrena, salbuespenezko espetxe politikarekin amaitzea. Espetxean gehien ezagutzen dutenak tratamenduzko junta da eta hauek presoei kasu bat baino gehiagotan 3. Gradua ematen die, baina gero azken pausuan audientzia nazionalean 3. Gradua ukatu egiten zaie. Orduan hor izugarrizko oztopoa dago haien ibilbide juridikoan aurrera egiteko. Momentu garrantzitsu honetan, ba, urriaren 8an lortu nahi duguna da horre elkartzea, nolabait ere azken 3 hamarkada luze hauetan urrunketaren aurka lanean aritu den eta urrunketa hori sufritu duen hainbat eta hainbat herritar, ez? Hortaz, adin guztietarako zuzendutako egitarau bat izango dugu. Eguerdiko 12etan manifestazio nazionala abiatuko da Pio 12 etorbidetik, eta gero Ilunben bukatuko den manifestazio horretatik aurrera, ba nolabait ere 3 herritatik aurrera egun osoko egitarau bat martxan jarriko da, ez? Gune ezberdinekin, alde batetik Ilunbe barruko egitarauarekin, hor kontzertu gehienak hor izango dira, eta bestetik Ilunbe kanpoaldean egongo den gune hortan, ez? Ta gune hortan ere bai, adin guztientzako, jendearentzako ekitaldiak egon dira, umeen txokoa, jana eta edanarako hainbat eta hainbat leku, eta bueno, azken batean, festa eta aldarrikapena uztartuz, ba, egun polit bat izango dugu Donostian.